Kaixo lagunok, gu 4. mailako izurdegelako ikaslea gara, eta gaur antzerki bat egingo dizuegu. Eta antzerkiaren izena 7 antxumen antzerkia da. Espero dugu gustatzea. Nik Pablo naiz eta antzerki honetan kontalaria eta ama izango naiz. Ni Alejandro naiz eta antzerki honetan Otso izango naiz. Oiane naiz eta antzerki honetan Antxume txikia izango naiz. Kaixo, nik Ander naiz eta antzerki honetan Antxume izango naiz. Bazen behin antxumeen familia bat, eta ama erosketak egitera joan behar zen. Antxumeak, erosketak egitera joan behar naiz, ez iriki atea inorri, Bale. Kontu zeuki, agur. Eta Otsoari burritu zitzaion timbrea ikutzea. Tok, tok! Zein da? Zura matxo! Zu ez zara nire ama, joan hemendik. Eta Otsoak pentsatu zuen bere ahotsa finagoa izateko arrautzak jatea. Nire arrautzarekin nire ahotsa finagoa izango dira. Eta Otsoak timbrea ikutu zuen. Tok, tok! Nola? Zure matxo! Angara gutxi. Zuk ez zela gure matxo, ospa hemendik. Eta Otsoak pentsatu zuen arinarekin hankak txuriz margotzea eta horrela antxume bat iruditzea. Iriarekin hanka txure izango dira. Ja, ja, ja! Eta atea ikutu zuen. Tok, tok! Zein da? Zura matxo! Erakutsi hanka. Eta Otsoa antxume ertaina eraman zuen. Jan zuen. Tok, tok! Zein da? Zure amatzen nahi. Baina zer gertatu da hemen? Otsoa etortu da etxera eta jandu nire aizpa. Lasai, hartu aria eta goraitzeak eta joango gara zure nahiaren gure antxume ertainaren bila. Eskerrik asko, guazen! Eta antxume txikia eta ama antxume ertainaren bila joan ziren. Guazen! Torri, hemen dauden! Hemen dago! Joan argien bila, korri! Eskerrik asko! Guazen! Eta Otsoa esnatu. Ze potolo nago. Eta Otsoa ibaian ito eta hil egin zen.